Egun on denoi eta eskerrik asko etortzeagatik. Jakingo duzuen bezala, gaur aurkezten du kirol gune berri bat hemen Urnietan, ezta? Parte hartze prozesutik aukeratu zuten hemen kirol gune bat, futbol zelai txiki batekin eta saski sorpresa batekin egin eta aurkezten dugu gaur. Eremua aukeratu dugun eremua da atzeko zelaia eta espero dugu bere gustokoa izatea. Azkenean saiatzen beha betetzea beti parte hartze prozesutan ateratzen diren gauzak eta orain aktuazio honekin betetzen dugu gure hitza. Esan dut bezala, barruan egongo da futbol zelai pista txiki bat eta kanasta sorpresa bat. Kostuaren obra izango da 135.000 euroko inguruan, pixka bat gehiago, eta 4 hilabete iraunduko da. Espero dugu uda eta gero bukaeran ja obra bukatuta egongo dela. Obra guztia bezala azkenen eragozpenak egongo dira, obra bitartean ondoko aparkalekuak seguru egun batzuk edo obra bitartean segun necesidades de la obra, kenduko dira aparkaleku batzuk edo guztiak eta hemendik ja barkamena eskatzen dugu bizilagunei. Hau obra honen ari buruz, esateare orain dela hilabete batzuk aurkeztu genuen kiroldegiko obra futbol zelaiko berrikuntza eta esatea oso ondo doala prozesua eta espero dugu plazoa betetzea eta maiatzan hastea obra horrekin. Koordinazioa egin behar dugu klubekin eta enpresarekin, partiduak adosteko nun edo nola egiten ditugu, baina gure asmoa izango zen maiatzan obra hastea. Eta obra honekin nik uste dut betetzen dugula ja Urnietan instalazio guztia berritutak edukiko ditugu. Bai kiroldegia 2022an berritu genuen, eraiki genuen pump track bat, skatepark bat, orain egingo dugu hau, kiroldegian ere berritu ditugu luminariak, futbol zelaiko luminariak eta eskueleiko luminariak, ledera pasatzen. Frontoian ere margotu genuen frontoia eta ledera pasa dugu iluminazioa. Eta gero, hemendik gutxi barru eraikiko dugu ere kalestenia parke bat. Eta nik uste dut honekin bukatzen dugu gaurko aurkezpena. Bai esatea, nik uste dut Urnietan kalitatezko instalazioa ditugu kirola egiteko eta animatzen dugu herritar guztiei kirola egitera azkenean osasuntzako eta odena los beneficios argi daude. Eta pizkanaka saiatzen gea instalazio hauek edukitzea eta lan egin Urnietaldea. Eskerrik asko.